Bueno, gauon, behaz, lehenik, hasteko, lehenik xifrak, bon. Konpreitzeko, iparaldea zer da, 300.000 biztanle. Nola baratzen da, behaz, langien artean, 12.000 artesau, 17 xaltegi, 17.000, eta 4.000 etxalde laborantza. 17 xaltegi do industri, barne dira behaz 2.000 industri. Langabezia ez da hain txarra, ez da egunetarik 8,7. Akitanian 9,3 eta Frantzian 9,7. Beraz, puntu bat gutio dauka iparaldeak. Lana bada iparaldean. Turismoa da egunetarik 6,7. Akitanian 3,8. Beraz, turismoa azkar da iparaldean. Dienteak, frantsesek, maite dute iparaldea. Heldu dira 3.000 iparalderat, 10.000 jende, 4 edo 3 urteka, 10.000 jende. Beraz, 10 urte, egunetarik 10 goiti doa. Zergatik hori. Bon. Entzuten didan argumentuak horiek dira. Eskualdunek, iparaldekoek, harrera ona emaiten dute jendeeri. Hau da, lehen gauza. Aroa goxo da, ez da sobera bero eta ez da sobera hotz. Mendia eta ondartza. Batzuk gerten dute ere Espainia. Arabiar guti, hori da, itxuskeri bat, konparaketa iten dute Marseille eta Nice artean eta jara, hola dela. Lapurketa guti, beraz, heldu dira iparalderat. Eta ondorioa da prezioak goiti doazela, lurraren prezioa goiti. Artesa mundua, sektorian beraz, bada lana ono, bereziki etxegintzari lotua. Etxeak egiteko edo konponketak egiteko. Hor, bada ono bizilitago. Artesa gambarak egin ditu konbenio batzu Gipuzkoako gambaraekin irakasketa pixkat trukatzeko eta pixkat ere diploma aman komun bat jendia ukan ezaten. Saltegiak 5.000 beraz. Saltegiak hor sektore hori atakatua da. Zergatik eta uste dut pasatzen dela bergauza hemen iparaldean masifikazioa heldu da. Saltegi handiak, oden saltegi tipiak desertzen dira. Eta ere turismoan, bada ere uste dut Donostian gauza bera, Airbnb, eta hor bada ere arazo larri bat, ostalaritza ere tipitzen dira, eta nor nahik, erosten alditu apartemen batzu, eta gero, luatzen, alokatzen, jenderi. Industria guai. Industria sektorian, beraz, Frantziak galdu du 10 urtez 1.000.000 bat enplegu. Ikaragarria izan da Frantzian, eta beraz, hemen ez den bezala, mekanika gintzan, eta sektore anitzetan, enpleguak desertu dira. Hala ere, iparaldeak ono egunetarik 9,1 badu industrian. Eta Siberuan, da zerbait harrigarria, egunetarik 20. 5 enplegutik bat da industrian Siberuan. Eta nola Siberutarrek maite duten iziarri beren lurra, nahi dute atxiki eta nahi dute lana sortu horberian. Eta bada hor, erantzun askito azkarra, piskat ere eredugarria dela, egunetarik 20 industrian da. Oraiko egunetan, Bauleko eta Siberoko sokoak behar ditu 100 langile. Mementu untan. Azparnen lauak enpresa, egunetikan 130. Bada, eran ezake kasik drama bat, zeren eta
Teknikako eskolek ez dute aurrik, aitamek eta irakasleek ez dute aski hautatzen industriako eta teknika bide hori. Laborantza azkenean, behaz 4.000 etxalde, mundu gogor bat da, hori badakigu, etxalde frangok ez dute segidarik, iparraldean bai, pixkat gehiago, proporzionalki, zenta iparraldean bada estrategi bat. Laborantzak namarak, badu 10 urte edo gehiago, 20 urte hortan dela, EHLG-ekin, eta egiazko estrategi bat badute, hobeda adibidez, bere lelua da, hobeda 3 etxalde bat handi bat baino, hobedida 3 tipi. Eta praktikatzen dute hori konkretuki danean. Guai, 3. puntua, zer dira azken 20 urteetan aldatu diren gauzak, iparraldean. Zenta iparraldea azken 20 urteotan gauzak iziari aldatu dira. Lehen gauza, izan dira, beraz, errefuxiatuak, eta diela 30 urte, edo kasi 40 urte, hasi dira mugimendu batzu, herrikoa bezala, edo kooperatiba alki denek eta hori guziak, plantatu dira, hori eta hori guziak, eta izan da mugimendu bat, arrasaterat joaiten ziren gazte batzu, formatzeko, eta gero heldu ziren iparralderat. Guai, 3. puntua, zer dira azken 20 urteetan aldatu diren gauzak, iparraldean. Zenta iparraldea azken 20 urteotan gauzak iziari aldatu dira. Lehen gauza, izan dira, beraz, errefuxiatuak, eta diela 30 urte, edo kasi 40 urte, hasi dira mugimendu batzu, herrikoa bezala, edo kooperatiba alki denek eta hori guziak, plantatu dira, hori eta hori guziak, eta izan da mugimendu bat, arrasaterat joaiten ziren gazte batzu, formatzeko, eta gero heldu ziren iparralderat. Politikoki, eta hori jakes abeberrik hartu du itzuli bat, diela 30 urte, abertzale diren jendeak hasi dira sartzen herriko etxeetan bertze politikariekin, beraz, osatzeko, biztanda haste-hastetik kritika gogorrak izan dira abertzale mundutik, zenta uste zuten zela traizione bat, traizon bat. Hori indute, eta hori uste du izan dela gauza askitxo ona euskal politikaren dako, zenta lehenik gure etxaiek izan ditezen eskun edo ezker uartu dira, ere gauzak askito ongi edo espiritu on batekin egiten ginuela konkretuki gauzak hirietan, eta beraz aldatu dute beren ikusmoldea. Bigarren gauza izan da herriko kapitala. Zuek ez duze problemarik kapitalaekin, zenta hemen dirua bauzue deputazioak, baduzue ere, dirua kudeak eta baduzue diruaekin. Guk iparraldean ez ginuen hori, eta orduan Patxinobliak errandu, ez da deus igulikatu behar paisetik, nahi dugu zerbait egin, dirua ezartzen dugu eta egiten dugu. Eta hola hasi da, zokoa dira 45 urte, guai dira 252 langile, eta 500 langile filialekin, baute filiala batzu Bilbon, Sondikan, berze bat Irun, Iruzpala filiala baute. Beraz, modelo hori aplikatua izan da, ere herrikoan gauza bera da, herrikoak da banko bat bezala, 4.000 partaideekin, eta beraz, banko horrekin, laguntzen dugu kaja laboral bezala, edo arrasateko kooperatiba bezala, dirua ezartzen dugu lantegi batean, eta alekin entzatzen gira, eraikitzeko eta langia egiteko. Hirugarren gauza izan da beraz diela 5 urte edo 6 urte, gobernuak aldatu du bere ikusmoldea iparraldeari buruz. Indarrak zen biztanda, historia latza izan da, bena dela 30 urte,
gobernu berak, Duran prefetak, proposatu du, egin dezagun, lurralde bakar bat, hiru probintzietako lurralde bakar bat. Eta ikusi behar da ere adibidez, ekonomiko kompetentzia, ekonomiko eskumena, ez duela gehiago departamentuak, baizik eta lurraldeak. Beraz, hori askito importantzia da, estrategia jakitzeko eskualerian, ez dakit, zonaldea egiteko, edo oreka egiteko, kostaldian eta barnekaldian, eta aniz gauza egiteko, hor, eskumen hori badute beraz hor. Eta azken gauza, beraz, lantegiak mugimendua, lantegia munduan ere badira lantegi batzu badutela ere ikuspegi amankomun bat edo estrategia amankomun bat eskuarrien dako, eta konbenio bat egin dute, berrogoi lantegik sinatu dute sarta bat, horrekin nahi du 900 langile, eta konbenio bat sinatu dute, gizartearekin lotzeko, bai sozialki, bai ekologikoki, behar dugu, eta biztana kulturalki behar dugu zerbait egin eskolari buruz, edo pastora lagundu, edo gauza batzu badira, eta konbenio batzu sinatu dugu hortarako. Horra, guai bukatu dut mintzaldiaekin, ez dakit denek ulertu duzuenetz, entzatu niz, eta guai zieri galderak. Labur zentabaria kantari.